Para la defensa de las enmiendas por el Grupo Parlamentario de Izquierda por la Independencia, le corresponde el uso de la palabra a la senadora Bideguren. Eskerrik asko, presidente, senatari jaun andreok, Euskal Herria Bildutik sarritan kritikatu izan dugu Europako batzordea noraezean dabilela eta gauza bat esaten dela eta beste bat egiten dela, eta eskuartean dugun gaia adibide argi bat da. Izan ere, Europako batzordeak aurkeztu duen 2028 eta 34 urte bitarteko Europako funtsen proposamenak aurrera egingo balu, Europako finantza markoak atzera pausu erraldoia jasango luke. Besteak beste, arrantza sektorera bideratzen diren funtsak 60% murriztuko lirateke eta murrizketa hau astakeri bat da. Gainera, arrantza sektoreak ez luke aurrekontu partida espezifikorik edukiko orain arte izan duen bezala, eta hau harrigarria da benetan, estrategikoa kontsideratzen den sektore bat aurrekontuetan horrela urardotzea. Benetan arrantza sektorea estrategikoa baldin bada duen eragin sozial eta ekonomikoarengandik eta elikadura ziurtatzea ere garrantzitsua delako, ez da koherentea, ez da onargarria ere arrantza funts espezifikoak desagertzea. Baina senatari jaun andreok, proposamen honekin ez da bakarrik sektorearen autonomia galtzen, eskualdeen autonomia ere galtzen da. Alegia, erregioen erabakitzeko gaitasunean atzera pausua suposatzen du proposamen honek. Estatuak izango direlako, estatu planen bitartez funtsen kudeaketa osoaz arduratuko direnak. Porque, señorías, en la propuesta de la Comisión Europea no solo se diluyen fondos dirigidos a la pesca, que esto es un error histórico, sino también la participación de las comunidades pesqueras y de los gobiernos regionales. Se plantea un nuevo avance en la renacionalización y esto es inaceptable. Y ante esto, no solo se trata de buscar fórmulas o mecanismos para consultar o informar a las comunidades autónomas, como dicen en la moción del Partido Popular, se trata de tener voz y participación en aquellas políticas públicas que nos afectan, como es la pesca, más aún cuando se trata de materias que nos competen en las instituciones vascas. Saben que para que las políticas pesqueras sean eficientes es necesario contemplar la singularidad de cada comunidad pesquera, porque no tiene nada que ver la realidad de la pesca del Mediterráneo, por ejemplo, con la realidad de pesca del mar Cantábrico, ni el ecosistema, ni los modelos de pesca, ni las tradiciones, ni la flota. Señorías, en el ámbito de la pesca es muy evidente que tenemos necesidad de construir una Europa diversa, mejorando la coordinación de la acción de diferentes niveles de gobernanza. Sin embargo, parece que Europa está abandonando definitivamente esa idea de la gobernanza multinivel para centrarse únicamente en los intereses del Estado. Y esto es muy preocupante. Por tanto, la propuesta de la Comisión es inaceptable, pero además en todos los sentidos. Dijo el comisario de Pesca en la reunión que mantuvimos la semana pasada que el sector de la pesca es la espina dorsal de las comunidades costeras. Y es así, pero la propuesta que está encima de la mesa diría que es una hernia en esa espina dorsal, que si no se le pone remedio acabará con el trabajo de miles de personas, con la supervivencia de muchos pueblos que dependen de la pesca y con la seguridad alimentaria que es tan necesaria en los tiempos que corren. Pero hay que decirlo todo, es una hernia provocada por la derecha europea, es decir, aunque venga hoy el Partido Popular a rasgarse las vestiduras, hay que saber que la propuesta viene de la Comisión Europea, cuya presidenta es la señora von der Leyen, miembro del Partido Popular Europeo. Y es importante también subrayar que los recortes vienen porque hay una partida que se ha incrementado de manera sustancial, y esa es precisamente la partida de defensa. Esta partida que el Partido Popular pidió reforzar de manera excepcional. Por tanto, menos descaro, señorías. Euskal Herria Bilduk ez du onartuko murrizketarik eta atzera pausurik. Arrantza sektoreak funtsa nahikoak behar ditu itsas ikerketa gehiago egiteko, bideragarritasuna bermatzeko baliabide naturalen egoerak jarduera murriztea eskatzen duenean. Funtsak behar ditugu arrantza menpekotasuna dugun herrien ekonomia dibertsifikatzeko edo transformazio industria lehiakorragoa egiteko, eta funtsak behar ditugu zaharkituta dagoen flota berrizteko. Arrantza komisarioari esan genion bezala, flota berritzea beharrezkoa da itsasontzien langileen bizi baldintzak hobetzeko, baina baita ere deskarbonizazioa posible egiteko, eta hortik doa gure beste emendakinetariko bat, bateriak biltegiratzeko espazioa behar delako itsasontzian, eta hau ezin da kontsideratu arrantzan, gaitasun gehiago izango dutenik itsasontziek. Beraz, arrantza politika eta araudiek gaur egungo erronka eta paradigmari erantzun behar zaiela uste dugu. Eta ez hori bakarrik, arrantza sektorearen bideragarritasuna bermatzeko egonkortasuna behar da finantza marko berrian. Zeren etorkizuna ilun ikusten den sektore batera nola erakarri dezakegu belaunaldi berriak eta langile gabe nola ziurtatu daiteke arrantza eta beharrezko elikadura. Dena inportatzeko asmoa dago? Concluyo, señorías, y acabo, presidente. Si la moción que hoy nos trae el Partido Popular es para mostrar una enmienda a la totalidad a la propuesta de la Comisión Europea, estaríamos dispuestos a apoyarla. Y acabo. Pero les pido también, señorías del Partido Popular, coherencia aquí, en las comunidades autónomas y también en Bruselas. Nada más y muchas gracias.